Drisa eta bere familia Afrikan bizi ziren. Egun batean, bere aita langabezian gelditu zen. Eta orduan, flashak saltzen hasi ziren. Flasharen dirua esen nahikoa familia mantentzeko. Orduan, aitak Europarantz bidaia hasi zuen lana topatzeko. Drisak 13 urte bete zituenean aitaren bila joan zen. Bidaian abentura asko biziko ditu. Eta pertsona onak eta txarrak ezagutuko ditu. Jakin nahi duzu zer gertatuko zaion? Beti iparralderantz.